Ibarra geldiri dago, paralizin egoeran dago, eta nik herri honekiko konpromiso hartzen dut. Eta horretarako osatzen ari gehan taldea, irekia, gazteak eta anitza da. Prest dagoena honek buelta emateko. Denon artean Ibarra indartxo bat eraikitzeko. Gure bi zutabe nagusiak dira alde batetikan herri proiektua, herrigintza, eta bestetikan taldea. Eta bi zutabe horietan oinarrituta, Ibarrak bere paralisi honetatikan erten beharra dauka, Gipuzkoarekin uztartu, etorkizuna irabaziko baldin badegu herri proiektua partekatu egin behar dugu, eta horretarako talde lanean herrietatikan hasi eta nazio ikuspegi horretara iristen den alderdi politiko bakarra Eusko Alderdi Jeltzalea da. Ez gera onenak izango gauz guztietan, baina herrigintza eta talde lanean bai.